Batzuk esango dute, Bidasoa itzulian aurren bukatza ez dela asko, baina lehenengo euskalduna izatea seguru asko ala. Zemu sentitu zea? Oso ondo ez, Bidasoa hasieratik poliki aurreaka, banekin egunak aurrea joanela hobeto sentitzen joango nintzela. Lehenengo etapa zan bildur gehi naukena eta ondo libratu nuen, eta banekin azken urrengo etapagia hobeto emango zitzaizkidala, eta nik uste gaur nire aukeratan sinistut eta horrela joan naiz, eta ondo atera zait. Talde apal bati indar handia eman diozu. Bai, taldearen esker baita ez karrera bezain beste karreraz kanpo asko lagundu diate mentalki eta asko eskertzen diete horrengandik. Nola lortu bezu, hain aurren ibiltza, azkeneko kilometro gorrer laitxoso horrak, eta zu horra gontzea oberenekin. Nere buruan konfiantza eukitez, banekin aurren egon naitekela eta poliki regulatzen hasi naiz eta aurrera jo naiz. Zorionak, Mikel, eta disfrutatu. Eskerrik asko.